Egunon, eta ongi etorri zientzia eta teknologia asteko 6. edizio honetara. Bigarren jardunaldi honetan, Leire Egiguren Urrosolo dugu gonbidatu. Bera ondarrutarra da, eta bere lehen ikasketak Ondarrun egin zituen Zaldupen eta hemen Ondarruko Institutuan. Gero, Euskal Herriko Unibertsitatean medikuntza ikasketak burutu ondoren, Mendaroko ospitalean medikuntza eta familia eta komunitate medikuntza espezializate egin ondoren, bertan geratu zen lanean, baina inoiz ez familia mediku bezala, baizik eta larrialdietako zerbitzuan. Bera, larrialdietako zerbitzuko langile eta mediku izan da hainbat urtetan, eta 2019tik aurrera baita zaintza intensiboko unitate mugikorretan lan egin du. Ondorioz, bera larrialdietan espezializa dugu, eta gaur, larrialdiak eta larrialdietan denborak duen garrantziari buruz hitz egingo digu. Leirek egunero erabaki garrantzitsuak hartu behar izaten ditu, denbora gutxian, ziurgabetasun egoeretan, eta beti kontrola mantenduz, eta pazienteari lasaitasuna eskainiz. Orduan, ez da lan makala zurea Leire, eskerrik asko gurean egotearren, eta txalo ba Leire, zurea da hitza. Bueno, egunon, eskerrik asko Miren, aurkezpena etxik eta Zigor gonbidapena etxik, eta eskerrik asko zeuei hemen egotearren, euskara batzure pasakoa, klik, bale? Bueno, erlojuaren horratzak larrialdietan da nire hitzaldi honen titulua zergaitik. Medikuntzan eta nik lan egiten dudan ambitoan, larrialdietan, horratzak asko erabiltzen direlako, horretzekin ziztatu egiten dugulako, eta odola atera eta hainbat gauza, baina egia da erlojuaren horratzek ere garrantzia handia dutela. Bai mediku bezala erabakiak hartzen, erabaki batzuk oso arin hartu behar direlako, eta erlojuaren horratzak presio handia jartzen digutelako, baina beste aldean itxaroten dagoenarentzako, itxaron gelan, edo etxean, edo kalean, min hartuta edo gaixorik dagoen edozen pazientek, edozen personat, laguntza etortzeko zein dagoen bitartean, erlojuaren horratzek batzutan bestelako horratzek baino min gehiago ematen dutelako. Ez? Denok egon zarete noizbait itxaron gela baten, ambulatorioan egon zarete, edo kalean min hartuta egon zarete, edo zuetarik baten familiakoren bat egonda laguntza etortzeko zain, azelako luzea egiten da, ez? Pixkat horri buruz hitz egingo dugu, zuek ulertzeko ze garrantzia daukan gure presak, batzuekin izaten dugun presak eta beste batzuekin izaten dugun lasaitasuna, kafi hartzen hori, eta zuentzat izan dezakeen garrantziaz ere, batzutan egoera larri batzuk bestera batera ulertzeko. Gutxi gora bera. Venga, guazen. Ez dute euskeraz aurkitu, ez ditut aurkitu definizio hauek euskeraz, zer den urgentzi bat eta zer den emergentzi bat. Bai? Euskaraz larrialdia esaten da guztia, baina ezberdina da urgentzi bat edo emergentzi bat. Bai, urgentzi bada guk daukagun sentsazio bat, pasatzen zaiguna harin atenditu behar dela, harin ikusi behar gaituela osasun profesional batek, ze daukagun mina edo daukagun beldurra edo daukagun ansietatea harin sendatu behar dela, baina ez da emergentzi bat. Emergentzi bada hori, daukagun sentsazio hori harin atenditu behar gaituztela, gehi harin ez bagaituzte atenditzen gure bizia edo gure organo baten funtzionamentua arrisku realean dagoela. Bai? Ospitalean, larrialdietan lan egiten dut nik, urgentzia zen, baina ubi mobilean, ambulantzia medikalizatuan, emergentzietan lan egiten dut nik. Bai? Kalean edo etxe baten gertatzen den zerbait emergentea izan daitekelako eta bizia galdu daitekelako, eta normalean ospitaleko urgentzietara heltzen den jendeak badaude batzuk, baina normalean sartu orduko beraien bizitza ez dagoelako arriskuan. Bueno, guazen. Hau askotan gertatu izan, askotan, batzuetan gertatu izan zaizue, ez? Joan zarete ambulatorioko sala de esperara eta aurkitzen dituzuen 20 lagun, eta zu dakazu, igual mokoak edo estula edo sukarra, eta ikusten duzu zure bezala beste 15 pertsona daudela eta esatezu. Hau hemen baldin badago, ez? Ni bezala dagoena eta zain dago ordu bete, baina tokatuko zait igual zain egotea 2 ordu. Baina, bueno, azkenean denok hartatzen gaituzte. Eta
berriz errepikatuko dut. Hitzaldi honen helburua zein da? Denok ulertza eta denok adostea zergatik gauza batzuek hartatzeko presa gehiago daukaten da beste batzuk ez. Bale? Ambulatoriora deitzen dugunean txanda bat eskatzeko, eta esaten digutenean, etorri gero, ja, 3 aurretik. O esaten digutenean, etorri baixakun. Hemendik 5 egunetara, erabaki hori, zergatik hartzen dute erabaki hori, zergatik batzuk gaur eta beste batzuk hemendik 5 egunetara. O ospital batean sartzen garenean, sala espera beteta dago, eta zergatik batzuk pasatzen dira barrure, direkto. Eta beste batzuk sala esperan 3 ordu eta erdi. Odoletan banago, 3 ordu eta erdi, benetan sabiz. Hori zeinak ulertzen dau. Zein hartatu behar da lehenengo, zein atenditu behar da lehenengo jende asko dagoenean. Lehenengo heldu dena? Horan, jamoi erostea juten garenean bezala, horan, tak, tiketa, eta lehen esartu dena, pues lehen. Bai? Bueno, izan leike. Min gehien daukana? Izan daiteke be bai, ez? Min gehien daukana, baina mina nola neurtzen da. Ez daukagu makina bat mina neurtzeko, ez dago analitika bat mina neurtzeko, ez dago eskala bat mina neurtzeko. Ez da erreza. O herriko medikoak bidali duena. Ze batzuk joaten dira ospitalera, etortzen dira ospitalera, beraien kabuz, etxean mina daukat, o egonezina daukat, o ez nahi zondo topatzen, eta banoa ospitalera, pun-pun, beste batzuk egiten dutena da, bat dira deitu arreta eskatzeko, ambulatoriora juten dira lehenengo, herriko medikoak hartatzeko. Herriko medikoak erabaki badu ospitale batera joan behar dela, eta papel bat egiten badio ospitale batera joan behar zara, igual haiek ja baloratuak izan dira mediku batengatik, igual haiek pasa behar dira lehenengo, ez? Segure kriterioa igual, bueno, o ambulantzian sartu dena. Ambulantzian baldin badator, tranquil joan gara gure kotxez eta sala esperan gaude, ambulantzian sartu dena, pues igual ambulantzian sartzea da, ez? Lehenengo. O zaharrena. Ze zaharrak oso gaixotasun asko dauzkate, botika asko hartzen dituzte, oso gaizki eramaten dute eserita egotea zila baten ordu asko, igual zaharrak pasatzea lehenengo eta benga, eta jatorrak izango gara. O ez, o gaztena, ze zaharrak ja, bueno, zaharrari zeuze pasatzen baldin bazaio, 80 urteko persona bati, eta bertan geratzen bada, egual ez da inbeste inporta, baina igual 21 urteko persona bati, o 14 urteko persona bati, ez dira gutziko hiltzen, ez? Pues orduan gaztena. O gehien protestatzen da bena. Hau oso teknika ona da. Gehien protestatzen duena, pentsatzen du, igual aurretik joango dela, eta normalean lortzen duena da, kontrakoa. Gehien protestatzen duena, batzutan zigortu ere izaten da. Hori, gero. Ala larriena. Larriena, igual, ez? Larriena hartatuko dugu lehenik, baina nola jakingo dugu zein dagoen larriena, batera 15 persona sartzen baldin badira. Bale, borretarako, asmatu zen sistema marabilloso bat da triajea. Eta triajea osasungintzan egiten da, baina triajea beste esparru batzuetan ere egiten da. Eta triajea da, jende multzo bat dakauzunean, sailkatzea era batera edo bestera, zein dagoen larrien, eta orden txiki batekin pasatzen juteko, eta bakoitzari kodigo bat, zenbaki bat edo kolore bat jarri, eta horren arabera jendea hartatzen joan, eta horrela ez zaigu pasatuko ezer. Triajea 1800 eta inguruko guduetan hasi zen praktikatzen, eta orduan asmatu zen gerrak, guduak, medikuntzari asko lagundu izan diote beti. Zedaleku bat daudena, pilo bat zauritu, pilo bat hildako, pilo bat katastrofe, eta asko ikasi dute medikuek, zirujanuek gerrateetan, amputazioa daudelako, disparoak, espatez zauri oso larriak, eta medikuntzak asko ikasi izan du gudu zelaietan, eta triatzen ere bai. Gudu zelai baten baldin badaude pelikuletan ikusten den bezala, ez? Zelai baten 50 persona botata, eta joaten ziren medikuak, orduan karromatoekin, eta zein hartatuko dugu lehenengo. Hau, hilda, fuera. Hori, hilda, baina kilikolo, fuera. Hori, tal. Eta orduan, asmatu dira sistema batzuk, jende guzti hori ordenatzeko. Guk gero evoluzionatzen joan dira, Amerikarrak erabateko egin dute, Europarrak bestera batera sailkatzen dute, eta guk sailkatzen dugu Andorrako erara.
bai? Andorrako osasun sistemak asmatu zuen, eta gero hori Espainiara esportatu zuten, eta guk erabiltzen duguna da sistema espainola, sistema espainol de triaje, SET deitzen dena, bale? Gudu zelaietan, hau esaten aban. Piloa jende dago horretzan da, eta ikusten duzu hor sanitarioak direnak edo, aukeratzen ari dira, zein hartatuko duten lehenen, zein bigarren, eta zer egingo dioten. Hau ambulatorioa da. Ambulatorioa deitzen duzuenean ere, goiz berdin baten, 20 persona deitzen baldin badute, persona batek erabaki behar du kontatzen entzuten duenaren arabera, zein hartatuko duen. Goiz hortan, edo bihar, edo astebete barru. Bai? Ez da iguala, errezeta bat nahi, edo sudurretiko doletan gelditzen ez den persona bat, edo sukarrarekin dagoen beste persona bat. Zein sartuko gaur. Beste aldean agertzen den hori, pilo bat ordenagailu dituena da Osakidetzako zentro koordinadoreak. Hau da, bat bira deitzen denean, eta nire lagunak mina hartu du hondartzan eta hankak itxura txarra dauka, bat bira da zentro bat pilo bat ordenagailu daudena. Bai? Eta han erabakitzen dute, bidaliko baldin badute, osasun arreta, hau da, ambulantzi bat, edo polizia, ertzainak kasu hontan, edo zuhiltzaileak. Denak erabakitzen dira ordenagailu horietan, bai? Eta ordenagailu horietan erabakitzen da ambulantzia bat, zelako ambulantzia eta nora bidaliko den. Baina, erabaki oso importanteak hartu behar dira. Ambulantzia bat bidaliko dut? Esango diot bere kabuz juteko ambulatoriora? Medikoa bidaliko dut etxera agian? Bai? Erabaki asko daude. Bestela bateko triajea da, uste dut Bartzelonako atentatu badela. Atentatu badagoenean, edo treneko istripuak ikusi izan ditugu azken urteetan zauritu asko daudenak, igual 100 da piku zauritu daude, eta nondik hasi? Nondik hasi? Ezin dugu heldu eta lehen bilatzen duguna hartatu, igual hau ez dago oso larri eta handagoena bai. Hor ere denbora guztian ordenatzen gaude zein lehenengo eta zein bigarren. Hau da Mendebaleko ospitaleko triajea, bai? Atetik sartu, datuak eman, izena bizenak, adina ematen ditugu, eta gero erizain batek esaten digu gelatxo batera pasatzeko. Gelatxo hortan galdetzen digu zergatik joan garen. Eta, joan nator, ze orain dela 2 egunetik tripako mina daukat, berako egiten ari naiz, eta sukarrandia daukat, adibidez, bai? Eta berak, sistema honetan, sistema informatiko honetan, klik batzuk eginda, adibidez, goian daude, konortea galdu baldin badu, konbulsioak egin baditu, bihotza motel baldin badoa, klik bat egiten du. Adina beste klik bat egiten du. Botikak hartzen baditu persona horrek, botika asko hartzen baditu, hau da gaixotasun edo aurrekari asko baldin baditu, beste klik batzuk egingo ditu. Eta klik iten batzuk aukeratzen, ateratzen da, nivel bat eta kolore bat. Sistema informatiko horren bidez, bai? Eta igual ateratzen zaizu, 4. Bai? Nivel 4. Eta horren txikusiko dugu zer den nivel 4. Eta guk, ordenagailuan agertzen zaizkigu, etorri diren persona guztiak, sartu diren ordenagatik, zema denbora dara ematen sala esperan, baina bakoitza dauka kolore bat eta nivel bat. Eta lehengo doaz, 1 nibelekoak, gero 2 nibelekoak, 3 nibelekoak, 4 nibelekoak, 4 nibeleko asko daude, 4 nibelekoen barruan, agian, denbora kontutan hartuko dugu, denbora gehien daramana, bai? Bale, zailkapen hortan, izan daiteke, zu kontatzen duzunagatik, edo zure aurrekariengatik, edo zure konstanteak, zure tensio, temperatura, edo erizainak ikusi duenaren arabera, nivel 1 tokatzea, bat nivela, edo nivel gorria. Eta hau da, resucitazion edo bizkortzea, hau da, larriena, bai? O bihotz geldialdi bada, edo bihotza gelditzera doan seinaleren badago, horrelako bat sartzen denean, lanean ari dien mediku guztiak egiten daudena uzten dute, eta bizkortzera joan behar dira. Gela berezi bada, susperraldi bada, eta benetako larrialdi bada, bai? 2, emergentzia bada, hau da, 15 minutu ditugu eraontako jendea atenditzeko, zen nahi du esan, kilikolo dagoela, pasatzen zaiona denboraren menpe dagoela, hau da, pixka tardatzen baldin badugu, bat nivelera pasatu daitekela, ojo kuidau, orduan 15 minutu ditugula, persona hori atenditzeko, eta pixka erabakitzeko ze pasatzen zaion, bale? 3. Urgentzi bada, hau da, kaso egin behar zaio, segurazki probak egin beharko zaizkio, analitika bat, radiografi bat, eskaner bat, edozein proba, baina, 60 minutu dauzkagu persona hori atenditzeko, eta lehen erabakiak behintzat hartzeko, bai? 4. ez da urgentea.
ez da urgentea. Bale? Bizia galtzeko arriskurik ez dago, kontatzen diguna hartatu behar da, kaso egin behar zaio, igual proba komplementarioen batero egin beharko zaio, baina ja ez dago hainbeste denboraren arabera, hau da. 120 minutu itxoin ditzake, 120 minutu dira, 2 ordu, ez? 2 ordu itxoin ditzake sala de esperan, mediku bat atenditzera joan gabe. Bai? Agian, berde hori 120 minutu doana, ordu bete eta gero, kriston minarekin hasi da itxaron gelan, eta laguntza eskatu dezaket, igual, bigarren nivelera pasatu. Ze triajea dinamikoa da, behin eta berriz triatu daiteke. Bai? Baina, bueno, gero dago bosgarren nivela. Bosgarren nivela da, segurazki ospitaleagatik nago hitz egiten ni momentu honetan, Segurazki ospitalera joan behar ezen persona bat, bai? Herriko medikuak ikusi leikelako 2 arretzi edo 3 egun barru, edo ambulatorio badakagu hemen guk gauetan eta arratsaldetan ere zabalik egoten dena, ospitalera joaterik ez zeukan persona bat, batzutan tramite administratiboa da, baina, bueno, hartatua izango da, baina 240 minutu pasa arte, ez da inongo alarmarik piztuko eta inori ez zaio atentziorik deituko. 240 minutu dira, 4 ordu? Bale, gehiengoa gure ospitalean dira 2 eta 3 nibelekoak, bai? Eta 4enekoak ere bai. Hortxe, 2, 3, lau, 2, 3, lau, bai? Hortxe egoten dira gehienak. Hau da triajeko erizaina. Erizain bat egun bakoitzean egoten da triatzen. Atetik sartzen den guztia, 12 orduko txanda baten ordenatzen. Triaje pasatzen. Eta jendeak protesta berari egiten dio. Ni etorri na ondala 3 ordu eta beste bat etorri ondala 5 minutu eta aurretik pasada eta nize! Da esan, bueno, ez dakar eskopeta bat, baina laster eusiko txau. Eta lo urgente no es siempre grave y lo grave no es siempre urgente. Ez dakita ulertzen dan. Eta hau, itxarotea tokatzen zaigunean, agian presente auki behar dugun gauza bada. Gauza bat izan daiteke oso urgentea, hau da, osasun arreta harin eman behar zaigu, adibidez, zauri bat, zauri ondartza junga eta zauri handi badakagu, odol pixka botatzen ari da, baina mina daukagu, beldurtuta gaude, eta denbora bat barru josi behar da, ze bestela infektatu egingo da, ez? Hori urgentea da, ez? Hori, agineko min bat, mine, hori urgentea da, bai, hori harin atenditu behar da. Baina larria da, gure bizitza galdu dezakegu horregatik, agineko min batengatik, ez. Alderantziz. Bulto bat atera zaigu bular baten, eta beldurtuta gaude. Hori urgentea da, hau da, hori ordu erdi barru, ordu bete barru, 2 ordu barru diagnostikatuta zeinatu behar da bulto hori? Ez. Baina igual min bizi bada eta larria izan daiteke? Bai. Orduan, urgentzia eta larritasuna beti ez doaz batera. Bale? Denbora bukatzen ari da, baina nahi nizuen esan badaudela gaixotasun, kuadrado, patologia batzuk, non denbora oso garrantzitsua den, eta denbora oso neurtua dagoen. Eta daude protokoloak, bai hemen, Bizkaian, Gipuzkoan, Autonomia Erkidegoan, Espainian, Europan, Ameriketan estandarizatuak daudenak, on denborak zehatz bete behar diren, patologia hori gainditzeko edo persona horrek bizia mantentzeko. Eta denbora hain da garrantzitsua horregatik oso estandarizatuta daudela. Bai? Horre nahi du esan, horrelako patologia bat sartzen baldin bada gurean, bai ambulantzian, bai ospitalean, bai ambulatorioan, garrantzia eta gure atentzio, gure arreta eramango duela eta egiten gauden besteak itxaron beharko duela. Bai? Adibidez, infarto bat. Bai? Infarto bat pasatzen denean, bihotzera doazen odolodietan atasko bat ematen da, eta atasko horrek eragiten duena da bihotz zati batera odolik ez joatea, eta bihotz zati hori hil egiten da. Eta zenbat denbora gehiago pasatu, hiltzen ari den bihotz zati hori gero eta handiagoa da,
Eta azkenean, gure bihotza guztiz hil daiteke, bihotza hil egin daiteke, eta gu hil egingo gara. Orduan, susmatzen dugunean, infarto baten aurrean gaudela, elektro bat egiten dugu, 10 minutu ditugu elektro hori interpretatzeko, helikoptero bat edo ambulantzia bat martxan jartzeko, kateterismo maila batera joateko, eta odolodi hori desataskatzeko. 60-80 minututan odolodi hori desataskatuta egon behar da. Bai? Orduan, mediku bat, erizain bat, zuekin baldin badago, auskultatzen katarro badakazutelako, baina infarto susmo bat sartzen baldin bada, esango dizue, gero nator, eta joango da, beste hori atenditzera. Bai? Ze, ondarrun, bularreko minarekin sartzen den persona bat, ordute erdi barru egon daiteke, galdakanon arteria bat zabalduta. Ordute erdin pasako dira, 1000 gauza, dana oso akonpasatuta, dena oso ondo orkestatuta, 80 minututan bihotz hori salbatuta egoteko. Bai? Hau da, Gipuzkoako infartu kodea. Hartzen diren erabaki guztiak eta parte hartzen duten persona guztiak, infartu bat susmatzen denean, 80 minututan asko jota konponduta egoteko. Hau Gipuzkokoa da, Bizkaian beste bat dago, Madrilen beste bat egongo da, baina dira kantzerakoak dira. Hau bideo bat zen, baina ez digu denborarik emango. Iktus bat badakizu zer dan? Iktus bada berdina, baina buruan. Hau da, burura doan odolodi bat ataskatuta geratzen da, eta garuneko zona jakin batera, ez da odorik heltzen, zona hori arduratzen bazen hitz egiteaz, persona horrek ez du ondo hitz egingo. Zona hori arduratzen bazen besoa mugitzeaz, ez du beso hori mugituko, edo hanka hori mugituko, edo ez du ikusiko. Bai? Hori harin ez bada desataskatzen, betirako geldituko da. Desataskatzen baldin bada, aukera asko ditu, normalidadera bueltatzeko, baina hori egin behar da, korrika. Bai? Hau da, beste zerbait baldin badago, beti utziko da, era iktus bat atenditzeko. Bai? Bale, sepsi bat. Sepsi bada infekzio bat, hasi daitekena, adibidez, agin baten, birika baten, edo estarriko min baten, eta infekzio hortan parte hartzen duten inflamazioko mediadore, bakteria, proteina eta gerra txiki guzti hori, inflamazio guzti hori, odolera barraiatzen denean. Eta ia odolean bueltak hasten direnen bakteria denak. Eta juten diren garunera, gibelera, giltzurrunetara, beste leku askotara, eta gorputzak egiten digunean, potx. Sepsi bat, sepsi larri bat daukagunean, hau da, infekzio bat organismo osora barraiatuta daukagunean, ikusi, antibiotikoekin sendatzen dira infekzioak, ez? Antibiotikoak lehen 30 minututan jartzen baldin baditugu, antibiotiko egokia, ojo, kuidau, bai? Lehen 30 minututan jartzen baldin badugu, heriotza tasa 17%koa da. 17% hilko dira. Baina antibiotikoa lehenengo 4-5 orduetaraino zain egoten baldin bagara, 145 izango da heriotza tasa. Eta 4 ordu pasatzen dira, tita, etorri, hemen gomina dakat, analitika bat egingo dugu, minak kenduko dugu, eta denbora harin pasatzen da. Bai? Eta 6 ordun aurretik ez badugu antibiotikoa jarri, heriotza tasa oso handia da. Eta 9-12 ordutara asko itxaroten baldin badugu antibiotikoa jartzeko, heriotza tasa 175 izango da. Gaur egun, bakteriak gero eta inteligenteagoak dira, gero eta listoagoak dira, gero eta resistentzia gehiago ditugu antibiotikoei. Urteetan zehar antibiotiko asko hartu ditugu, gehiegi hartu ditugu, antibiotikoekin bakteria batzuk infekzioa sortzen dituztenak batzuk hil egiten dira, baina azkarrenak, ze kuadrilla guztietan daude superazkarrak, azkarrenak ez dira hiltzen, azkarren horiek ugaltzen dira, eta ia badakite antibiotiko horri nola aurre egin. Eta hurrengoan beste antibiotiko potenteago bat sortu behar da. Horrengoan potenteago, Eta horrengo bakterioak dakite latin. Eta gero eta gehiago kostatzen ari zaigu antibiotiko egokiak bilatzea infekzioak konbatitzeko. Sepsiarentzako ere badago kodigo bat. Persona bat sukarrarekin sartzen bada atetik, erizainak, triajeko erizainak egiten dizkio 4-5 galdera, eta horrekin ja badaki sepsi bat izan daitekela, pasatuko da, analitika bat egingo dio, mediku heldu orduko pilo bat gauza eginak izango ditu ja. Bai? Ez gintzeari nik kasu. Politrauma. Politrauma ez da traumatismo asko, ez da golpe asko. Politrauma da mekanismo jakin batzuengatik lesio bat izan ezkero, organo oso garrantzitsu bat
edo bizia galtzeko arriskua dagoenean, bai? Kotxe istripu bat, zaldi erorketa bat, bere burua bota dezaken bat zubitik bera, hau da, kolpea handia eta bizia galtzeko arriskua dagoenean, bai? Noiz izaten dira heriotzak, hasieran, kotxeko istripu bat, lehenengo minutuetan, gero hora de oro edo urrezko ordua deitzen zaion bigarren pikuan, eta hirugarren pikuan. Guk bigarren hora de oro hortan heltzen gara, istripu bat egon eta ubi mobilera deitzen denean, iritsiko gara, istripua izan da ordu bete baino lehenago. Eta hor egin behar ditugun gauzekin, pronostikoa ona izango da edo ez. Adibidez, baina istripua izan daiteke persona batena, edo istripua izan daiteke 15 persona implikatuta daudenak, eta hor aukeratu egin behar da, zeinekin hasi, bai? Hau da, biktima anitzeko istripu baten, adibidez, treneko istripu horiek, edo atentatu bat, edo jende asko sartuta dagoen istripu horietan, erizaina da, triatzen duena, eta erizainak hartu behar dituen erabakiak segunduetan, Da, oinez egiten du? Bai, oinez egiten badu berdea da, etiketa berde bat jartzen zaio, fuera, zu ez zaitut hartatuko. Gero. Oinez egiten du? Ez. Hurrengo galdera da. Arnasa hartzen du? Ez du arnasa hartzen. Arnasbideak zabaldu. Arnasbideak zabalduta, oraindik ez badu arnasa hartzen, beltza da. Beltza. Hilda dago edo hil egingo da. Ni kaso. Bai arnasbidea zabaldu eta bai arnasa hartzen du, gorria da. Bale? Gorria. Eta jartzen dira pegatinak, Berde, gorri, hori. Bai? Pum, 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 pum. Hori erizain batek egiten du, holan. Tra. Da atzetik, doaz beste ekipo batzuk, beste mediku batzuk eta beste erizain batzuk, koloreak sailkatu, jartzen dira gorria gorriekin, berdea berdeekin, beltza beltzekin, eta ja tratamendua jartzera. Hau dira pegatina jartzen direnak, bai? Ambulantzen eramaten ditugu. Eta noski, birika bihotz geldialdia. Hau da, bihotz bat gelditzen denean, eta RCP edo BBB euskeraz esan da egin behar denean, susmoa izan behar da, bihotz hori geldituta dago, ero gelditzera doa, usaintzen dugunerako, masaja egiten hasi behar gara. Zuek segurazki egin duzu ikastaroren bat RCP-rena, eta ez baduzu egin, gomidatzen zaituztet egitera, zeteno jakin behar dugu, masaje hon bat egiten, desiurrilagailu bat erabiltzen, masajearekin hasten baldin bagara, bihotza gelditu eta 0. minutuan, ikusten duzu grafika hori, bizirik ateratzeko probabilitatea 100%koa da. 10 minutu pasatuta hasten baldin bagara, ikusten duzu minutuak aurrera doazen enean, bizitza superbibentzia probabilitatea jaisten doa. Ez du balio, bihotz geldialdi baten begira gelditzeak eta 11. minutuak gauzak egiten hasteak, ze alperrik izango da. Zenbat eta lehenago, hobeto. Bai? Denbora guztien ari naiz, denboraren kontra. Bale? Hau, saretuta dagoen sistema bada, esan dizuet, bat bira deitutakoan erabaki behar da, hau gertatzen zaizu, bajun zure kabuz ambulatoriora, edo ambulantzia bat bidaliko dizut ambulatoriora joateko, edo ambulantzia bat bidaliko dizut ospitalera batera joateko. Ospital batetik bestera ere ambulantzia joaten dira, ospital txiki batetik zaintza intensiboko zerbitzu batera, ambulantzian ere mugitu daitezke. Ambulantzia basiko bat jun daiteke leku batera, baina gero ubi mobil bat jun. Erabakiak hartu behar dira une oro. Guk dakagu trepako mintxo bat, eta nahi dugu ospitalera joan. Da nahi dugu jun ambulantzian, ez dakagu kotxerik, autobusan ez dugu nahi joan, eta gainera inok ezin. Ni neot ambulantzixan jun. Zer nahi dut harin hartatzea eta nahi dut nire problema harin soluzionatzea. Eta bat baldikoak esaten dugu, ambulantzia bat bidaliko dizut, bale? Ondarruko ambulantzia, kaminazpiko etxe batera doa. Trepako mintxo bat, edo hankako mintxo bat, edo buruko mintxo bat atenditzera. Ambulantzia hortan dabilenean, hartabiden infarto bat dago. Eta hartabideko infarto horrek 80 minutu ditu bere bihotza konpontzeko, Eta hurrengo ambulantzia nondi dator? Markinatik erizain batekin, zenik esan dau? Zondo. Markinatik erizain batekin, Elgoibartik mediku batekin, baina ja denborak atzeratzen doaz. Agian ambulantzi hori, ezen joan behar trepako mintxo hori trasladatzera, ez? Baina telefonokoak erabaki hori hartu du. Erabaki horrek pixu handia daukate.
bukatzeko, bakarrik zuen mapa bat izateko, emergentzia, lehen zentru koordinatzaileak, hau da, bat-biko zentru horiek Euskal Autonomia Erkidegoan 3 daude, bat provintzia bakoitzean, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban hiriburuetan daude, Bilbo, Donosti eta Gasteiz. Oinarrizko bizi euskarriak, hau da, 2 tekniko doazen ambulantziak, Ondarrun daukaguna bezala, ambulantzia basika deitzen zaiona, asko daude, han markatu dut Ondarrukoa, bai? Eta horiek dira lehen iristen direna leku guztietara, eta horiek dira marroi gehien jaten dituztenak, Zer lehen iristen dira, asko daudelako, eta katastrofeekak eta marroi gehienak eurak jaten dituzte. Hauek dira aurreratuak, medikoa daukaten ubi mobilak, bai? Medikoa daukaten ambulantziak. Hauek gutxiago dira. Gipuzkoan daude 4, Bizkaian daude 5, eta hor Araban bat azaltzen da, baina bigarrena jarri dute. Bale? Horiek gutxiago dira. Hauek dira... bai, hemen daude. Mirandan dago beste bat, helikoptero bat dago, Autonomia Erkidego guztiarentzat helikoptero bat dago, aeroportuan, Ondarroa asko tortzen da, ambulantziak asko tardatzen du, orduan hau zeutzen dugu bastante, gure helikopter. Eta hau da erizaina daukaten ambulantziak, hemen doa tekniko bat eta doa erizain bat, bai? Eta erizainak zentro koordinadoreko medikuaren agindupean, gauza asko egin ditzake baita, medikua daukan ubi mobila ez bada iristen. Hau da zuen jakiteko nola banatzen den eskualdeka, ez eskualdea leharti baita bezala, baina osasun sistema ere beste eskualde batzu ditut, eskualdeka banatzen da, Ondarru osi barrualde galdakao hortan sartzen da, ikusten duzuek kriston handia da, zuen eskualdea, zuen esaten du, zen ni Mutrikun bizi naiz, eta ni osi debabarrena sartzen naiz, ikusi ze txikia den. Eta nabaritzen da, itxaron zerrenda gutxiago dira, eta arreta egia esan eskuragarriago dago zuen eskualdean baina. Eta listo, pixkatolan korrikan, baina nire partetik bukatu da. Benetan interesgarria eta ezigarria. Galderarik badaukazue? Bueno, txalo zaparrada batekin bukatuko dugu, ezta? Eskerrik asko, Leire.